Kaixo berriro, esneak irakindu eta oztu da. Ea, Jon, hartu egizerrak eta guzti esneaz. Orain, hartu arrautzak, ipini ontzi honetan eta irabiatu. Bitartean nik zartaginean olioa ipiniko dut, sua piztuko dut eta zartagina sutan jarriko dut. Jon, orain hartu egizerrak eta ipini arrautzetan. Orain, karri ona eta olio berotan ipini. Bitartean nik zartaginean olioa ipiniko dut, sua piztuko dut eta zartagina sutan jarriko dut.